Erdibidenetan azalduko dugu zelan kalkulatzen den zuzenki baten erdiko kontua. A eta B izango dira zuzenki horren muturrak, eta M justu kalkulatu behar duen erdiko kontua. Hauek ariketak egiten dira beti vektoren arteko harremanak aipatuz. Kasu honetan hemen puntuen artean ditugu adibidez. AB vektorea, hauze vektorea, izango dela bi aldiz AM vektorea. Hauze vektorearen bikoitza dela. Orduan, AB-ren osagaiak dira. Gogoratu dela muturraken jatorria, x2 ken x bat, y2 ken y bat, eta z2 ken z bat. Berdin, bi aldiz, eta AM izango da x ken x bat, y ken y bat, eta z ken z bat. Orduan orain, osagai jungo gara barrinketak egiten, adibidez. X2 ken x bat izango da bi aldiz x ken bidertuz bider x ken bat. Bardin y ken y bat, berdin bi bider y ken y bat, eta z2 ken z bat, berdin bi aldiz z ken z bat. Hametik, geratuko da, x2 ken x bat, berdin bi x ken bi x bat. Bi x bat bestaldera pasatuz, gehitzen, geratuko da, x2 gehi x bat, berdin bi x. Hortik, ateratzen da, x dela, x2 gehi x bat, zati bi. Era berean, y-ekin. Y ken y bat, izango da, bi ken bi y bat, bestaldera pasatuz minus y bat, gehitzen gertzen da, y gehi y bat, berdin bi y, eta metik, y izango da, y gehi y bat, zati bi. Eta prozesu berdina jarraituz, z-aren balioa. Beraz, erdiko puntua, beti kalkulatzen dugu, muturren koordenatuen baturaren erdia eginez. Adibide bateaz. A bada, minus bat, bi, bost. Eta B bada, iru, 0, minus bat. Zenbat izango da M? M izango da, minus bat gehi iru zati bi, bi gehi 0 zati bi, bost gehi minus bat zati bi. Hau da, kasu honetan, bat, bi.